niretzako bentzat hizkuntzaren e, e, ikuspeditik, gure artean ere hau prestatzeko momentuan ez tabi du, dugu, konzeptualki nola, nola deskribitu zer nahi dugun benetan. Ta nik esango nuke guk nahi duguna dala egitazko elebitasun bat gure herrian. Zer, momentu honetan, formalki eta legalki bai izan gaitezke elebidunak, baina ez gara benetazko elebidunak. Momentu honetan, euskerak ez dauka berdintasun egoera ba gaztelaniarekin gure herrian. Eta gure helburua hori izango litzateke, gutxienez etorkizun ertain batera. Ba, oso helburu zaila dela, baina helburu izango litzateke jendeak funtzionatzean normal, natural, bai euskera ez da bai gaztelaniaz. Momento honetan gertatzen ez dana. Eta hori noretzako bintzat, helburu ezinbestekoa da, eta guzti hori egin beharra gukagu erakundeek, baina neurri handi batean baita ere, gizartearen parte hartzea ezinbestekoa da eta modu konpartitzuan egin behar dugu.